Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Ni naiz kapitan pilotu, Ni naiz kapitan pilotu, niri behartzait obeditu, ja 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 ja. Ni naiz kapitan pilotu, Ni naiz kapitan pilotu, niri behatzait obeditu, ja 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 ja. Bestela zenbaiten kasketa, bonbilunera. Buruan jartzen basait niri, bonbilun bat eta bonbilun bi, Eragio xantiarraun horri. Kapitaina da txipeltza, kapitaina da txuria, dirudiena alkitrana, ja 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 ja. kapitain korajetsua, Kapitain korajetsua, eta gainera indartsua, ja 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 ja. Bestela zenbaiten kasketa, bonbilunera. Buruan jartzen basait niri, bonbilun bat eta bonbilun bi, Eragio xantiarraun horri. Deuseren beldurrik ez du, deuseren beldurrik ez du, inork ez du hau ikaratu, ja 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 ja. deuseren beldurrik ez du, Deuseren beldurrik ez du, inork ez du, hau ikaratu, ja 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 ja. Bestela zenbaiten kasketa, bonbilunera. Buruan jartzen basait niri, bonbilun bat eta bonbilun bi, Eragio xantiarraun horri. Sorgina etorri da! Ikara eta beldurra! Zer? Ez zarete ikaratu? Ez duzue beldurrik? Gezurra, aitortu behingoz, kaka eginda zaudene, kokinduta. Zugarra burdiko sorgina naiz! Sorgin beldurgarria! Sekula ikusi duzuen izaki maltzurrena naiz! Eta bukatu da eztabaida! Atera zarazu, zapaburu ustela. Zugarra burditik. Gezurra, gaur arte ez dut zure erratza sekula santan ere ikusi. Iba gaur ederki ezagutuko duzu. Erne. Hemendik hanputz, handik iluntz. Begira dezagun guztio goruntz. Sorgina materra zarazu, afizionatua eta ez profesionala. Itxeri zaite hortxe bertan. Eta nik erakutsiko dizut. Ikusi eta ikasi. Ondo nago horrela? Ondo ez, ederto. Graziana etorri da.
bidaliko dundik hori zugarra murdiko kobazulora. Iepa! Gaitxe lagunok! Arratsaldeon Irun! Aizu, enekin bairunen etzenek idea bakarraxi egiten. Arratsaldeon Irun! Eki! Hemen da Maitane. Gure segurola. Pepetek txorobitua, beti bazterran hasten. Aizu nagusi, nola deskubritu nauzu? Oso erraza, sorginak ez dielako existitzen txorompio. Eta bain utzi tontakeriak eta egin dezagun zozketa. Gaurko eguna ondo hasi nahi dut eta, Gure nagusia bai dela sorgina lagunok. Ara, azikazkin kuadrilla. Gaur, nik neu hasiko naiz talde gorriarekin. Ikustagun lehenengoa. Maider Arrieta! Kaixo, Maider. Kaixo. Sorgina la princesa zarazu. Ez dakit. Ez dakizu, bueno, pentsatu eta gero esan, bale? Bai. Eta ezagutu ezagun talde gorriko bigarren ikazkina. Hemen txezure laguna. Erika Zola! Arratsaldeon, Erika. Kaixo. Kaixo, sorgina la princesa. Princesa. Oso ondo, ziur baiet, zona hemen talde gorriko gure lagunak. hori da, eta Pepitok talde gorria aukeratu duenez, nik talde urdina aukeratuko dutia ba, Ja zein dugun... Ja. Lehenengoa... Enara Sirvent! Haupa, Enara! Atxaldeo! Ze bat urte dituzu? Zazpi, irabazteko asmotan? Bai. Bai, ala, earki ba, ia bat talde urdina osatzera goaz orain. Ia ba... Ja zein dugun hemen. Lucía Elizondo! Etor badia peleara! Haupa, Lucía, txalde hor hau dago esprina, izuzuk sinistu alduzu Pepitxo sorgina zala. Ez da, nik ere ez. Izan ere ez dauka ez emakumetan kera handirik, Imaginazio gutxi duzu ezuek, baina orain dituztenera etortzeko dago. Guazen! Gero arte lagunok! Kaixo adizkideo! Ongi etorri gure geltoki zoragarrira Irundarrok. Ondo altzarete? Bai! Eta kantatzeko gogo biziz etorri zarete? Bai! Orduan estarriak afinatuko ditugu. Ea, denok nirekin batera, Ea. Do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Primera naizue, artista ondia zarete zuek, artista galantak! Kaixo, champiño y cuadrilla! Arratsaldeon, mumurro itxusia. Orain ere, gaizki hasi haiz. Oso gaizki. Bai? Bai. Zeba, desafinatu egin dia eta la zer. Sekulako gezurra, Porru antologikoa esan duk, Bai. Hemen dagoen artista ospetsu eta famatu bakarra, neu naiz
etxelako supermirri, musikologo, larintologo, semantiko, fonetikoa. Gaitza. Ez adi hemen meserez arrotu, mirri? Nahiko kantari kaskarra aiz, nahiko txarra, arrunta, xarma gabea. Hori da. Tururu, inbidiak amorratzen nago, hori xe. Baina meserez, mirri, baina ez aiz eskala musikala ganora osatzeko kapaza ez aiz, da? Tururu. Zuen, eskala musikala neuk asmatu noen, Eta bereala ingo izuet frogantza kataplasmikoa. Ea? Bai, kuadrilla, estarriak prest, bai? Ni kantatutakoa zuek errepikatu, Txirri txotxolo, txorongo mondongo. Aizak, martxa honetan eskala musikala ez duk sekula esan bukatuko, mirri? Lasai, musikofonia tenean idearik ez daukak, Estarriak berotzen ari gintuztean, Estarriak berotzen. Orain dator eskala, Denok, errepika, konprome? Txiribiton potoloa, txuleta jale trebea. Oh, bravo, bravísimo! Sekulako erakustaldea indu, txirri, Ba, begira, egia esatean baduk, azken hontan ikusi dedan, emanaldirik tristeena izan duk. Baina, martxa gogoa hundiarekin etorri izela ikusten dudanez, aprobetxatu dezakegu, eta bion artean, emanaldi polita egin dezakegu, ze iruditzen? Lagundin beharko diat, bestela kantaldia xapustu ingo didak eta... Ondo da, aizuen eskamutilok, adi meserez. Denok ezagutzen duzue, Maritxu norazoaz eder galantori kantua ez da? Bai ara ez? Adi barruan, mutikoak bakarrik nirekin, eta neskatoak mirrirekin. Orduan, nik entzun ondo. Txalo egiten dudanean mutilek bakarrik kantatuko dute. Maritxu norazoaz eder galantori. Eta nik egiten dudanean... Horrela, neskek bakarrik nirekin. Iturri da Bartolo nahi baduzu etorri. Ondoren nik txalo egingo dutenela eta mutikoe bakarrik. Iturrian zer dago. Eta jarraian nik egingo du. Ardo txotxunia. Eta denok neskata mutilok batera. Bioke dango degun nahi degun guztia. Az gaitezen bada, mutilek nirekin, neskatoa mirrerekin. Bat, bita, iru. Maritxu norazoaz eder galantori. Neskak? Iturri da Bartolo nahi badizu etorri. Iturrian zer dago. Ardo txotxuria. Dendenok! Bioke dango degu nahi degun guztia. Maritxu norazoaz eder galantori. Iturri da Bartolo nahi badizu etorri. Iturrian zer dago. Kaixo, txiribiton, ze iruditu zai gure emanaldia? Zoragarri ez, da? Zer? Erdipurdikoa, orain arte mutu eta orain gorra ere bai, potolon. Baina, ez dut ulertzen. Baina, Abestia ez dugula behar bezala aukeratu? Ze entzun nahi duen orduan, txiribiton? Behin edo behin. Tira, eseri zaitezte. Begira, gauza bat egingo dugu. Kantatuko dizuet. Kantatuko diat batez ere iretza txiribiton bereziki.
Tira iretzat ere bai, Mirri. Biontzat, Mirri eta Txiribitonentzat bereziki, goxo, behin edo behin. Behin edo behin, pentsatzen baduzu, munduan bakarrik zarela. Behin edo behin, pentsatzen baduzu, munduan bakarrik zarela. Ezin iztu, ene laguntza, ezin iztu, ene adizkide. Behin edo behin, ikusten baduzu, zelaian lore gorria. Behin edo behin, ikusten baduzu, zelaian lore gorria. Maite zazu, ene laguntza, maite zazu, ene adizkide. Iluntasun eta ez beharrean, itota aurkitzen bazara. Iluntasun eta ez beharrean, itota aurkitzen bazara. Ez izutu, ene laguntza, argia etorriko data. Goizeko printzak nabaitu orduko, sentitzen baduzu poza. Goizeko printzak nabaitu orduko, sentitzen baduzu poza. Zabaltzazu, zeure bihotza, zabaldu egun berria. Zabaltzazu, zeure bihotza, zabaldu egun berria. Apa, laburatu betxe bat berriro ere! Iepa! Aizu, gaur geltokian sorginkeria usan daiteke, ez da? Baina guk ez dugu ez magia behar izango, izan ere gure ikazkinek izugarrizko punteria eta bilezia daukate. Lehenengoak Enara Sirbent izena du, ez da? Bai. Enara, zer da jateak gehien gustatzen zaizuna? Pizza. Pizza! Aizu, eta txoritxo batek esan dit, instrumentu bat jotzen oso jaioa zehala, zein da? Klarinetea. Klarinetea! Eta klarinetean zer jotzen duzu? Trikitraka, trikitroneko abestia edo zein? Ez. Zein? Sintxan. Sintxaren abestia, Jesus, zen modernidadean eska. Eta bigarrenak Lucia Elizondo izena du, ezta? Bai. Zuk ere klarinetea jotzen duzu? Ez. Ez, beste instrumentu bat, ezta? Trikitrixa jotzen Trikitixa? Aizu, eta galdera bat, Lucia, zer da denbora librean gehien egitea gustatzen zaizuna? Futbolera jolastea. Bai, ze postutan? Defentsa. Eta golak sartzen, trebe altzea. Bueno. Tira ba, ikatza jaurtitzen trebea izan bartzea, Bai. Tira, momentuz, txaloa baientzako! Oso ondo, eta hona hemen talde gorriko neskatila atseginak, nortzai dugu? Maider Arrieta. Oso ondo, Maider, zein da gustokoen duzun bazkaria? Arroza. Arroza, oso ondo, eta ikastolan, zein da ikasgairi gustokoena? Eskulana. Eskulan, ala, artista. Eta pentsatu alduzu zertzara zu printzesa, ala, sorgina. Sorgina. Sorgina, oso ondo, azkar ikasten duzuzuk, ala, behartzai dugu. Eta nortzara zu, Polilla? Erikatola. Erikatola, nondik zatoz Erika? Endaiatik. Daiatik, ara. Eta zer izan nahi duzuzuk heldua izaten zarenean? Medikua. Medikua, zergatik? Zergatik, Erika? Zergatik operatzen dute. Operatzea gustatzen zaizu? Oso ondo, trebea, bera. Ondo, ezagutzen ditugu bai talde urdina, bai talde gorria. Eta Felipe besterik eta egu falta. Ator, Felipe! Tira, bizkanaka final erdiari ekingo diogu, gure lekuak hartu ondoren, beraz? Enara, zu hasi nahi duzu? Bai? Ba, begira, hementxe duzu lekua, eta hasi nahi duzunean, animo! Iepa, Enara! Haupa! Ui, azte indarra
zure lekua, eta hasi nahi duzunean. Aupa! Bat, erke hasitzea. Bi, Jesus eska. Hiru, ia ba, lau, aupa Lucia. Ui, ia, ui, aupa Lucia. Bost, ederki, ia ba, ui. Animo, sei, zazpi, ia ba, zortzi, argi aitzea, primera, bederatzi. Jesus, bagustira, bederatzi sartu ditu Luziak eta talde urdina bukatu duenez, eseri bankuan, eta talde gorriaren txanda da orain lagunok. Erika eta Maiderren txanda. Ia ba, Erika, hartu lasailekoa, eta hasi nahi duzunean. Aupa, Erika. Aupa bat! Ui, animo Erika, ui, ia ba. Bi, ederki, hiru, osongi. Lehkutikan hori da. Ia ba, lau, aupa Erika, animo. Bost, primera naizea. Sei, hau da, punteria. Zazpi, ia ba. Zortzi, Jesus eska. Ui, ia ba. Ui, ederki, Erika, etorri honera. Etorri lasai. Guztira, zortzi sartu dituzu ederki dago, Eta orain Maiderren txanda da, beraz, Maider, ikusten duzu lekuan nun dagoen, eta hasi nahi duzunean. Ui, aupa Maider, animo. Ui, ia ba, ui, animo Maider. Ui, ia ba, punteriari, lasaitu eta konzentratu. Bat, ikusten. Bi, primeran. Hiru, oso ondo. Aupa Maider. Lau. Ia ba, bost. Ia. Sei. Aupa Maider. Zazpi. Ia ba, ui. Ederki ba lagunok, bi taldek 15 sartu dituzte, beraz, berdinketa daukagu. Beraz, Berdinketa, erruletaren garaia. Ia, nor pasatuko da finalera. Ia ba. Gorri urdin. Indartxu dago erruleta, Gorria! Ederki ba, guazen danak aurrera, guazen. Etorri nerekin. Tira, lagunok ikusi duzue, 15 sartu dituzte, baina azkenean erruletak esan dugu talde gorria pasatu dara finalera. Txaloa, bai? Txalo handi bat talde gorriaren zat, erruletak finala jokatuko duela, esan duelako. Baina talde urdinak ere badauka, oparia etxera eramateko eskubidea, ez da? Hemen txedazkazue, zuen motxila polki hauek, zorionak diei, Tira, lagunok, lau lehiakidetatik bi bakarrik geratzen zaizkigu. Hain zuzen ere finala jokatuko dutenak. Gero arte, Gero ikusiko gara. Agur, guazen. Zezizare itxusiak, xalda beroa probatu nahi alduzue? Oso goxoa dago, sekulakoa, zoratzeko modukoa. Sorgi joi, izugarri gustatzen zaizkigu, saldak, edabeak eta kartoplasmak. Eta zuek espadu zuen nahi. Seguro txirrimirri eta txiribitonek gustora probatuko dutela. Batetik eskuin, bestetik ezker, Elizondoko xaguxarrak adarrako ker. Goizean jan, gauean lo, igeloko igelak tonto potolo. Asi gaitezen denok barrez, gora Tiranosauro Rex! Basakiat irakurtzen, Xalda beroa, basakiat xalda badagoela. Baina gu biok
dietan gaudek, dietan erregimen egiten ari gaituk, beraz, joandako azteko, hogei gogor pusketarekin konformatu beharko diago. Beraz, rototo, iretzat. Gosetuta zaudetenez, probatu nahi alduzue salda bero pixka bat? Babolio, txinibiton, erregimenien gaudek, eta gaina lapiko soa hartzen baduk, lertu ingo, ez? Eta gainera, senyorita Bartolita sentitzen dut, baina ezin dugu saldarik hartu. Ez da gau bat ere didurik, ez da 5 sentimorik. Lasai mutilak, doainik da ez da! Pilas, gustatzen ari zait derri hau, Zuek probatu alduzue salda hori? Oraindik ez diet eskaini, zuen zainengoelako horren importanteak zarete. Ai, txiribiton, tipo importantea baita, txiton. Eta, batez ere, ni asko esaz importanteagoa eta glamuro osoagoa naiz. Lasai, biontzako adina dagota, eseri zaitezte patxada ederrean, eta edan zaitezue guztia. Eseri. Guapa, simpática. Eta zuek, a fastidiarse. Txiribitonek ez dizue tanta miserable tere emango. Ia. Eta orain zonberri. Osondo. Eta orain azken ikututxoa falta da. Batetik ara. Holaxe. Eta bestetik. Hortik. Eta... Ja! Aski da txotxolapikoak, iso! Oraindik, txirri txutxuna sorgindu behar duguta! Kaixo, Andereño! Askariaren ordua da, eta bi zozomikote hauek berriro ere txorakeriak egiten. Arratxaldean, Barrosko! Gosetuta baldin bazaude, salda beroa eskainiko dizut! Estimatzen dizut! Zuek ere nahi duzue? Ez? Arraroa, ba? Oso usainona du. Aizue, seguru ez zaudetela gozerik? Aizue. Andereño hau ez da ba Graxena sorgine izango. Eta nire bi adiskideak sorgindu egin alditu. Salda bero, tira, salda sorgindu horrekin. Zaudete. Irrikitzen nago zure salda hau probatzeko. Baina, importaz pasaizu, nire sistema propioarekin dastatuko dut. Aurrera, dendena zuretzat!
hauek espabilatzea besterik ez zait falta. Ea barat! Iapa! Iapa eta iapa! Txirri! Nandago, señorita Mari Porcilori, Saldapozo itxuste du eman ziuk. Señorita Purtzila hori, Graziana Zorgina hauen. Baina lasai, eskarmentu ederra eman diot eta bere salda ustel propioarekin. Ongi egina, txirrizpio! Eta horrengo batean hemendik azaltzen bada, ipurdiko galanta emango zioat eta hormatxuloan bera bidaliko diat, Hormatxulotik pikutara! Hormatxulo batetik gau batean iesi, xagu txiki polik bat duenik ikusi, zijoan bizkorki. Salto eta brinkoka zebilela aleiki, kaktu batek heldu zuen bere atzaparrarekin, ezin ies egin. Hormatxulo batetik gau batean iesi, xagu txiki polik bat duenik ikusi, zijoan bizkorki. Kaktu handikotea zenduziz aserretu, xagua akabatzea zitzaion bururatu, eta zak altxatu. Hormatxulo batetik gau batean iesi, xagu txiki polik bat duenik ikusi, zijoan bizkorki. Istan tortaz xagua zen ondo baliatu, amen Jesus batean lasterka abiatu, ta hormatxuloan sartu. Hormatxulo batetik gau batean iesi, xagu txiki polik bat duenik ikusi, zijoan bizkorki. Baten ondoren finala etorri da, eta ez da nola nahikoa izango, izan ere, gure gaurko finalistak entrenatuta egotea zezezik, kontzentratuta ere badaude. Lehenengoak Maider Arrieta izena du, arroza jatea pila gustatzen zaio, eskulanetan oso trebea da. Eta bere amona Maritxu eta Aitona Jose Ramon agurtu nahi ditu, txaloa beretzako! Primeran eta hona hemen finaleko bigarren partaidea, Erika Tola Endaiarra, 7 urte ditu, futbolean jokatzen omen du, espageti jale amorratua da. Iparraldean barkatu, Tenerifen pasatzen ditu oporrak, eta bai gurasoak eta bai lagunak agurtu nahi ditu. Beraz, txalo bat gure artistarentzako, eta datorrela gure lagun Felipe. Ara finalerako prestatzen ari da Felipe eta gu ere prestatuko gara gure lekuetan jarrita, ezta? Beraz, Maider, hartu zure lekua eta hasi nahi duzunean, haupa Maider! Iaba, bat! Primeran hasizea, bi! Haupa Maider, animo! Bi! Iaba! Iru! Bai! Haupa Maider! Lau! Ederki! Bost! Primeran zaitza Maider! Sei! Osondo! Zazpi! Bikain! Animo neska! Zortzi! Zure lekutik, Maider? Bederatzi! Iaba! Amar! Eta? Amaika! Haupa Maider! Justu finalerdian baino beto, Amaika sartu dituzu! Tira, ikus dezagun orain Erika zer egiten duen, Erika? Erika, zure txanda. Hortxe duzu zure lekua eta hasi nahi duzunean. Ba! Primeran hasitzea! Bi! Iaba! Ai! Bi! Ai! Bi! Haupa Erika! Iru! Animo! Lau! Kontzentratu, Bost! Bost! Haupa neska! Sei! Iaba! Zazpi! Zortzi! Animo Erika! Oi! Bederatzi! Oso ondo, Erika, etorri! Etorri, bederatzi guztira, tira, finala bukatu da, guazen aurrera danak. Lagunok, finala bukatu da eta huxe gertatu da. Maiderrek 11 sartu ditu, txalo
berriz bederatzi. Beraz, gure txapelduna, Maider da, eta Erika raketa dotore hau eramango du. Hori da, eta Maiderrentzako berriz, txirrinda dotore hau zoriona Maider. Oso no. Aizu eta opari marabilloso hauek banatu ondoren, gu jolastera goaz. Gero arte, agur! Agur! Kaixo, arratsaldeon! Zozo! Ezue, gaur, Sisirentzat egun berezia da. Bai, Sisi oporretara joango da. Baina, nora? Bai, ilargira! Tatzat! Bai, Sisi astronauta bihurtu da, eta nik horretarako koete bat prestatu diot. Haizu, Sisi, ni oso urduri nago, zu ere? Urduri zaude? Zu. Nola? Zu. Haizu, Sisi, barkatu, baina bai esaten ikasi gabe. Ezin zara joan ilargira? Haizu, entzun eta ikasi. Haizue, ez da Sisi esaten nola esan behar da? Entzun diezu? Ez. Nola esaten da? Hori da, oso horreza da. Nola? Hori da. Primeran. Ea, guazen koetera. Berriro, tira, begira. Begira, ona hemen koetea. Oso polita, polita ez da, oso polita. Ea, ordua iritsia. Sisi ilargira. Orain, eman musu bat, eta agur. Bai, lasai. Lasai, aste bat barru berriro hemen egongo zera. Ilargira. Ea, sartu hemendik, ate honetatik. Kontu ze, oso juna dago, Hartu mapa eta jarri segurtasun ohala, Tira, oso, orduan. Orain gu, agur! Bueno, gure neska mutilak agurtu nahi dituzu, ez da, Sisi? Zu. Ea, denok eskuarekin agur esango diogu Sisiri. Agur! Hori da, Sisi barrura. Adora. Hori da, barrura, Oso ondo. Tira, primeran. Bueno, eta orain, agur! Denok eskuarekin agur, oso ondo. Barrura. Adora. Hori da, primera, Tira, ze onda. Bueno, eta orain, agur! Sisi, nahitza da, kontxo, agur! Ai, barrura, de Montre. Eta orain, agur! Nahikoa da, agur! Barrura, hori da. Zin da. Bueno, eta orain, zuen laguntza behar du. Bostetik hasita atzeraka zenbatuko dugu. Ea, prez, hasiko gea. 5, forte, 4, hori da. 3, fortago, 2, 1, eta 0! Itzal egin da? Berriro egingo dugu, berriro zenbatuko dugu. Ea, hasiko gea zenbatzen bostetik. Ea, 1, 2 eta 3. 5, 4, 3, 2, 1, eta 0. Arrango da. Aizea da bi. Berriro egingo. Nola? Txon. Sisik egin duela? Ez da posible. Etxo momento bat. Sisi, atera momento bat. Guztiko dugu. Ez zenuen zuk pospulua itzaliko? Zuk. Ziur zaude? Benetan? Ez da jolasteko momentua, Ea, barrura. Adura. Hori da, barrura. Tira. Ez zuen nien naiz fidatzen. Ikusten baduzue Sisik bere burua leiotik ateratzen baduela, mesedez, abizatu fuerte. Ea ba. Sisi, hasiko gea zenbatzen, Ea ba. Guazen ba, bostetik. 1, 2 eta 3. 5, 4, 3.
Sisik atera du bere burua? Ziur zaudete? Oso ondo, abizatu fuerte. Hasiko agazen batzen. Bat, 2 eta 3. 5, 4, 3, 2... Zerbait mugitu da. Oso ondo egiten ezait, Berriro hasiko agazen batzen. Guazen ba, 5, 4, 3, 2... Sisi! Kontxo, atera momentuan. Zer egin nahi zenun, Ez da jolazteko momentuan, kontxo. Kontu zibili. Beste, ai! Erre, naiz! Ze broma da hori. Barrura. Hori da, barrura. Kontxo, eta formala, Jarri segurtasun nobala. Bueno, orain bai, zuzenean egingo dugu. Hartuko de pospolua, metxa eta ilargira. Goazen, ba. Orain. Ea ba. Ai. Kontxo, koetea ez dut ikusten. Non? Ai! Baina, eta zer egiten du koeteak hemen? Baina goien. Eta Sisi? Sisi? Hor zaude, Si! Ai, ama, si! Oh, Sisi, baina zer gertatu zaizu, mesede, Sisi! Oh, Sisi! Oh, Sisi, mesede! Ai, Sisi! Sisi! So! Sisi! So! Ez da Sisi, ez da? Atxon momentu bat hemen dago, izkututa. Sisi, atera hortik, ja, mesedez, atozona. Atoz. Zuzu! Sisi, ze susto eman didazun, mesedez. Hobi izango dela zu hemen geratzea, ilargira jutea baino. Aizu, baina, esadazu, zer da hau? Amaiketakoa, mesedezea amaiketak. Hori da, zide hona izan duzun. Zer dutzen zaizu, ea, zuk eta biok artean antolatzen badugun. Amaiketako bat, hori da! Ea, guazen, baina, lehen da bizi, esaiezu, agur. Jongo gara, zuzu. Sisi ez, bai, tira, gero arte. Zuzu. Guazen. Zorionak, ononak. Zorionak, ononak. Zorionak, ononak. Zorionak. Gaur egun handia da niretzat, berri txiko arloteak. Nire urte betetze eguna da. Eta baldakizu ez emat urte bete ditudan? Bai, graziana veteranoak 202 urte bete ditu. Ze, ez aldidazue muxutxorik eman behar, Eta ez aldidazue opari monumentalik ekarri? Bosta xola, itxura ederra daukat, eta sasoi betean nago. Eta gaur, arratsalde divertigarria pasatzeko asmoa dut. Zorionak, ononak. Zorionak, ononak. Zorionak, ononak. Zorionak.
panorama. Alperrontzia eta bere amama. Tira, espabilatu, Mirrita Txilibiton. Mirrita Txilibiton, esnatu! Martxa honetan jarraitzen badut, zalduteriaren zazpigarrenekoak, orezko korneta izendatuko naute. Quinto levanta, tira de la manta. Mirrita Txilibiton, utzi babukeriak egiteari, bestela hemen irundik harrika botako goa ituzteta. Tira. Impiusiblea, adiskide hauek izugarri maite gaitizte. Bai, noski, Txilibitonek eta biok, txokolatezko tarta ederrau ekarri digulako, denekin banatzeko, ez da, Txilindron? Gorila eoskorra, ase banaketa? A fastidiarse! Aizu, Mirrita Txilibiton, hemen gauza badago sinistez. Ezin dezaket sinetxi tarta hau zuena denik. Hemen 202 jartzen du. Eta nik ez dut inor ezagutzen 202 urte dituenik. Ez noski, Txilibitonen 202 kiloak dirata. Aizu, barkatu. Zuek baldakizuen norena den tarta hori? Norena da? Graziana Sorginarena? Ai, bana! Orduan, Grazianaren urte betetze izango duk. Matuzalenek baina urte gehiago. Errekor guztiak hau txitik. Aizue. Ara, Grazianarekin argi ibili beharra dago. Honena hemendikan aldeita izango da eta kitxo, Bai, segin zuek, ni bedela joango naiz. Adiskide hauek kontutxo bat esan behar ziaten. Guazemak, Txilibiton, guazemak. Ale. Pi majadero gutxiago, tarta partitzeko. Niri Graziana horrek, ez dit inongo beldurrik ematen, Inongo beldurrik ematen. Tarta osoa, ni iritzan izango da, horixe. Imiria, abaztiorze. Nire hortzak hau txinda, kuan intxorrotzak aldota. Ai, hau da zalaparta. Kontxo, nabezo morro bat arrantzaka. Kaixo, senyora, edo atzo zarra esan beharko nuke agian? Atxo zarra, ni? Zehari zara borrometan edo, ze? Ez, baina etxo, 202 urte askotxo dira, Zer nahi duzu egitea xoriontzeko? Musutxo bat ematea, edo belarritik 202 aldiz tiratzea, Nik ez dut zure gandik ezer behar txikito. Eta ederki damutuko zaizu. Grazianari bere urte betetze eguna izorratu izana. Haze zartako hartu behar! Txotxoloa da benetan! Lagundu! Hau zoiun dago! Eta bero! Probatu nire porru salda eta entzun nire invokazioa. Xangilixo, mirri geratuko da txiki-xe! Jopilas, Graziana! Handi ikusten zaitute, isu garria, Eta zuk nanoa ematen duzu, nomoa mirri?
Mirri ez, orain mirri pitxin naiz. Segize ez da egitera mirripitxin. Eta orain, ingurua pixka bala zaitzen den. Exhibizioarekin harrituta. Katxalote arriskutsua. Etorri hola, etorri. Segi harti. Eta barrura! Muturreko ederra hartu du, elefante horrek. Ixa, orain invokazioaren ortua data. Xangilixe, txiribita honen belarrixe. Kaixo kuadrilla, hau nire dizkide berria da, txiribitxin. Mirripitxin eta txiribitxin. Zer, dena ondo? Egia esan ez, aspertzen ari gara hemen barruan, senyora. Ba, orduan, segi siesta egitera. Eta azkenean, ea inguru hau benetan lasaitzen den. Kaixo, da zoriona, Graziana. Arraio haizi. Ni Graziano Zorgina nau neska. Nola? Kasiano? Kasiano, neska, Kasiano. Zera, soinu jole ospetu hauen. Ni Graziano nau, Graziano Zorgina. Harrigarria? Edekien gizonezko sorginak existitzen zirenik? Nik ez neska, baina bakin parajeu eta gauzak asko aldatu ditun ultimamente eta... Baina tira, zu erramurditik etorri nau niri atzetik segika, hango adiskide guztien partetik, hiri opari bat itxeko. Erratzen modernua, motorra eta guzti dineska. Armi armaren bizarrak! Bai ederra dela! Zuek uste duzue, probatu egin beharko nuke? To, Markexa, hartu eta jarri gainean, hoixen da, eta azteko botoi gorrilla sakatu. Gorrilla, ea. Aiza, Graziano, geizki hasi gaituke, eta orain zer? Ba, etzakinat, ba, neska, ba, sakatu zen botoi berdea. Berdea? Bueno. Hemendik aurrera, Euskal Herriko haurtxoek ez dute Grazianaren beldurrik izaten jarraituko. Agur!
Zugarramurdiko Graziana Sorginak egin zuen pam, pam. Mok-mokeiz pabonio pam, pam. Eta alabazan, edo espazan, sardadilla kalabazan, eta tiradadilla Irungo plazan. Zornotzako plazan ez, melontzio, Irungo plazan. Apa, lagunok! Aizue, galdera. Ondo pasatu zuen? Seguro? Guere primeran ibili gera, ez zoragarri, aizue. Nagusi. Ikusi, nagusi. Kontxo Pepito astoratuta zatoz berri. Ale, hop! Bukatu dira gozea eta urritasuna. Aurrerantzean langulak eta langostinoak gozalduko ditugu egunero. Baizera, arrantzale bihurtu zara da. Ez. Begi biztan daukazuna, elze magikoa da. Bitzetan esateko ikaragarria. Pepito. Lapiko triste bat besterik ez data. Egin ezazu bajoago, bestela Grazianak entzun egingo gaitu. Lapiko hori berea dala? Hau ez da lapikoa, hau elze magikoa da. Graziana loseko gelditu da trenean, eta nik aukera aprobetxatu dut marabila hau konfiskatzeko. Ai, Pepito, erotuta zaude. Aizu, Grazianaren mendekoa izugarria izango da. Keba, esan dizut loseko dago trenean, eta esnatzen denerako altxorra gure izango da. Urrezko txamponak, perlak, diamanteak, aberatsak izango gara. Seguru? Bueno, seguru. Erne. Zangilixe, Pepitxorentzat diamante eta urre gorrile. Pepitxorentzat diamante eta urre gorrile. Pepitxorentzat diamante eta urre gorrile. Pepitxorentzat diamante. Aztondo harta buruaga, diamanteak, perlak eta urrea, Altxor patetiko aurkitu duzu hor mozolo. Graziana bihurriaren azken sorginkeria izan da. Edertxe engainatu nau. Bai, eta honezkero esnatuko zenuen alako zaratarekin, Aizu, hartu behingoz txiribitua eta deitu peliperi, ez dut eta Zugarramurdiko kobazuloetan zigortuta bukatu nahi, Alza Felipe, trulalai, alza Felipe, trulalai. Chalo, pinchalo, katuju mispila gainean dago. Bandago, bego.